baina ez tapa gizonaren ahoa. Izaz baliarani, izaz zerbitzarani. Honela kontraen ezazuen, zertarako jaiotzen den dura. Ez tapa gizonaren ahoa. Baina, geroago, nire ahoa haundiegiak zelako, edo eure eskuak eta mordazak txipiegiak zirelako, ez ninduten zilaraztu. Batzuek nire gan sinetzi zuten, eta nire garri eta herri agertu zen. Bertan, nire olerki bakan batzuk atera ziren aditara. Egienak etxean geratu ziren gorbetan, alerako guztiak. Baina, atera zen apurra, nekoa zan, eta harriak ere geratu ziren. Bilbao poeta edo bat izan. Ibai zabaleko kaioa, gabarra artean nazia, soineko lumazikin batez garbi eskribatzen herri honek enauni kantore. Badarikatu da. Ene kanta gaiet aspertu da. Eta ukatzen. Zerren naiz. Naiz ezer, espada naizena. Ni naiz naizena, bai, naizena. Eze naizena. Esan dut egia. Zigortu nauke. Eta ez dut. Naiz filologoa, bakarrik kontadore poeta, euskaraz zoratu bat. Beti esanen dut egia. Nire hortik ez da hitzik aterako egia zenik. Espainiak apurtuko dizkit, hortzak kiroriko dizkit. Mine ebalito bitate, baina nik ez dut kezurrik esanen. Zerren naiz. Naiz ezer, espada naizena. Ni naiz naizena, bai, naizena. Eze naizena. Bertara bortzatu dit. Ez dut izan nahi kontadore eta poeta batera. Horregatik, neure lizentziak, neure potereak erretzen ditu. Gizon libre bat izatea ez bainaute permititu. Zan nadin bentsa animalia, zoriontzu bat. Ezkero, ez dut zerrik espero. Toko estatuetan, bin bitartian, Anton eta Gilen zeuden zerrarekin, tronko ura erdibitzen, sokarekin.
ez da okablerik. Beti haratuko naiz gizonaren alde. Gilen Anton.
burdinezkoa da. Gizonaren gorputza buztinezkoa da. Gizonaren gorputza buztinezkoa da. Eta hau idazten, 100 urteka baduzu. 20 letra dauzka, letra bakoitza idaztea. 5 urte kostatu zaizu. Hainbeste zorakeria ez bazenu. Buruan, zure txikitengora jakingo zenuke hori. Kristau doktrina irakurri bazenu. Orain, zubarronetan erreko zara. Eta nubridade guztian, kobertu zara. Firmatzen du nire argudioa izen honekin. Salduko ez duen gauza bakarra. Gabriel Aresti. Eta ez da nire erroa. Bizitza testamentua isiltzen naiz. Enaiz. Isiltzen. Bai. Diot. Celebramos hoy el homenaje a un destacado poeta vasco, destacado por su jerarquía entre los valores literarios que cuentan, hablan y cantan en euskera, destacado por su valía, digo, y destacado por su valor. Gure egin beharra ordea agerian dago. Gure euskera dignifikatu behar dugu gaurko bizitzen modernoarentzat tresna sufiziente bat izan da. Eta bien bitartean, gure 7 poesi liburu, 7 erdera diferentetara itzultzen ez diren bitartean. Gure teatro mutilak, euskal antzerki bat New York, Londres edo Moskura eramatera deituak ez diren bitartean. Debekatuta dago. Neuk debekatzen dut. Aurrerantzean, ez du inor bizpatarantzari kantzatu. Ez du inor sortikorik kantatu. Ez du inor kirrintzinari portatu. Ez du inor txapelik jantziko. Ez du inor txalapartari. Adarikatua izan da nire irudia. Nire egia, Euskal Herria izkutatzeko baino espadu baino. Bereriaren gainekoa. Herriak saltzen duen kolore askotako kristalen gainean. Nire gainean argia badator. Ez dakit nolakoa den herria. Urdin, hori. Ez diat herria bere egiazko neurrian. Kristal fina. Beira preziatu da. Aizearen kontrako ikurrin edo armarri arroa. Arbolatik zintzirika dagoen katea. Argi eta garbi desegin hau.